Mikel Zabaltza zenaren gorpua gaur eguardian agertu da. Edo familiarrek adierazi dutenez, gaur eguardian agertarazi egin dute. Gorpua guarda zibilek aurkitu dute Bidasoa ibaian. Endarlazako tuneletik 300 metrotara. Guarda zibilek diotenez, Zabaltzak ihes egin zuen lekutik hurbil. Hain zuzen, itsasoko gurutz gorria egun hauetan miatzen ibili den lekuan agertu da. Jakingo duzuenez, erreskate lanak ostegunean amaitu ziren. Zabaltza Bidasoa ibaian egongo ote zen zioten usteak baztertuz. Eguardiko ordu bata pasata zenean, Zabaltzaren familiarrek deia jaso dute guarda zibilengandik. Mikel agertu dela adieraziz. Berehala, familiarrek Endarlazaruntz abiatu dira, eta haiekin batera hainbat kazetari ere. Baina Zabaltzaren gorpua zegoen lekura ezin izan du familiak joan, ez da kazetariok, Iruñeko epaila iritsi arte. Tentsio uneak bizi ditu familiak, Mikel uretan zegoela jakinez ezin izan dutenean bertara joan. Iruñeko guarda epailea iritsi bezain laster, diako neskamutilek Mikel Zabaltza zenaren gorpua uretatik ateratzen hasi dira. Arratsaldeko 4:06 ziren. Mikelek eskuak esposaturik zeuzkan, eta tripa nahiko handituta ere. Zegoen hemen bertan, eta ez zegoen onduan edo, flotian dagoen. Onduan ez zegoen, ez kanpoan zegoen. Eta bazitu nola ikusten zen markak edo, golpe markak edo? Ez, bakarra zeukan esposak, jarriak, eta zeukan ere bai operazio bat, apendizitis horrela. Orduan, gorputza ikusten zitzaion, ez da? Bai, gorputza. Bai. Dena. Eta ez zuen marka egitea, zer? Baina erropakin egongo zen, ez da? Bai, erropakin zegoen, dena. Bakarra ikusten zen tripaldean, bakarra, hori. Tu crees que, vamos, estaba flotando el cuerpo o estaba hundido? Yo, y es opinión personal, es que llevaba no sé cuántos, pero muchos días en el río, por el tacto de la piel y por cómo tenía las manos, que puede, las manos puede ser igual por la presión de las muñecas, pero por ejemplo, zonas así de la pierna que tenía al ir a cogerlo, estaba un poco descubierto, daba toda la sensación de que ha estado no sé cuántos, pero muchos días en el agua, Mikel Zabaltzaren gorpua Iruñara eraman dute autopsia egin diezaioten. Fermin Zubiri epaileak adierazi duenez, gaur arratsaldean bertan autopsia egiteko asmoa zuten, bi mediku forenseen artean. Yo no he visto nada, nada llamativo y en cualquier caso, vamos, pienso que sería muy aventurado decir cualquier cosa, aparte de que el sumario por supuesto que es secreto, pero en definitiva es la autopsia la que... La que va a ser lo más indicativo. No, yo me refiero a cómo ha sido encontrado, si había unas patrullas por aquí de la... Sí, bueno, según se me informa, efectivamente, continuaban unas patrullas de la Guardia Civil rastreando la zona y entonces parece ser que una patrulla de los GAR, según se me informa, pues ha encontrado el cuerpo en el río. Mikel Zabaltza azaroaren 26an atxilotu zuten Guardia Zibilek. Eta hauek diotenez, egun horretan bertan ihes egin zuen, Endarlazara zulo bat erakustera eraman zutenean. Beraz, 21 egun egonda Mikel desagerturik. Egun horietan non egonden ala non eduki duten, hori da guztiek galdetzen dutena. Familiarrek ez badute sinisten guarda zibilek eman dituzten argudioak. Dena den, Zabaltzaren gorpuaren agerketarekin ez da Zabaltza kasoa amaitzen.
Alderdi politiko guztiak zabaltza arazoa lehenbailehen argi dadin eskatzen dute.